gaurko bigarren platera. Nola du izena gaurko bigarren platerak? Gaurkoa da, hegal luzea izaten da normalki, baina da hegal laburra, kipula eta tomate saltzan eta espeziakin. Espeziakin, hori da. Hori da, momentu batean osabaiak izango dizkizuet. Tipula, piperberdia, ardo txurila, tomate saltza, hemen beak esan da bezala hegal laburra edo zimarroia, espeziak hiltzea, martorria, kuminoa, erenoitza o erramu ostoa, hemen kardamomo, eta hemen martorri ostoa freskua. Nondigan hasiko gea? Orduan hasiko gara, ipintzen sua biztu. Bai. Ipiniko oliba olioa hemen. Hori da zeharo, plater desberdin, egin behar dio, ezemat espezia eta, Nondi noa holako espezia? Kipula, bueno, nire emazteak ekarritakoak. Nire emaztearen bereiz influentzia. Hori da. Orduan, bai. Emazte izan dezunen badak izukaldari hona dala, eta bihar erotzi zin falta etortzeko ezan, Bai, hori da. Lehen hori hitza eman zien etorriko zala, sukaldari berezia dugu. Jatorri desberdinetik beste leku batetik etorrena, baina hori bihar, beste egon batean. Gaur, gaurkoa. Hori da. Gaur, egalaburra. Juliana eran ezan diazu ebakitzeko? Bai, hori da. Hori da, eta ebai ala, sartenera oliotzara bota. Bai. Benetiko prestatu eta piparra ere bai. Lehen da biziko platero honek ez dakaz ikusikan, bigarrengo platero honek ez dakaz ikusikan lehenengo platerakin. Baina lehenengo platerian astu zaio gorantziak ematia. Hori, naparra itatu deu eta esplikatu non honen zen eta lagunai gorantzia. Beire albergekuari gorantzia, gure lagunari honitzen lanean 5 urtean, orduan Txus eta Javier eta Edugardori gorantziak Beire albergea dago, olite ondoan leku zoragarria, Euskal Herri Nafarruko beste paraje desbardin bat, eta oso politxa, oso... Hori da, oliten hor badute gaztelua o... Bai, gaztelua oliten, bai. Oso ondo, orduan orain, hau mugitu, hau ondo doia. Zue indar pixka gehiago emango diot? Bai. Tan 5 urte egon zinen, Bai. Hori da, anbaraziak eta ezagutzen, eta dastatzen, eta ardoak onak ere bai. Baratxuria ere bai. Txurila gaurkonetan. Horra botako bai, baratxuria, hori da. Nik espeziak zure utziko eskizut, aber nolan lazten dituzun, hori zure kontu. Bai. Nik hau zaituko dizut. Oso ondo. Vale. Lekeitiara da, zan da bezala, bertan du jatetxia arropain, baina munduan zer hilbili da, bai Naparran, eta gero Mallorcan, eta Inglaterran ere bai. Bea bere mouz, kasu honetan ez da eskola, ez da titulu duna, baina beak autodidakta ezaten da noietakoa, ez? Hori da. Jakin nondik noa ibili, baina jundan leku bakoitzean, 3-4 urte, 5 urte, bertan ondo sakondu, bertako ohiturak, eta hoan, lekeitiora ondo ikasita. Orduan honi piniko txau espezia batzuk. Alde batetik kuminoa. Honek ondo da, ja. Hori da. Nahiko da, ze honek badauke... Zeitua, nola etortzen dan, Hau da, martorri hasia. Martorri hasia. Hasia, oso polita. Eta, politatxoak. Gero, hau da, hiltzea. Inoiz martorriekin lan eitea. Hiltzea botako bebai askorik ez, hola niru tanta nahiko da. Hiltzea izan zen, nik hola ikasi nonian da, tipula izartzen gino zen, honela geho zaporea emateko. Edarto, da hon? Hau, bertoko, ereñotza. Zuek ereñotza ezaten duzu guk erramu ostoa. Pare bat botako txau, jak... Bai, bota bildurri gara. Zugaitzak sendo da osa hemen paraje honetan, horretxe. Oso ondo. Bota hotzau kardamomo ere bai. Nore etortzen da neuzei desberdina, Bai. Ganera zutan, honepe botako txau lan. Zema, lau bat horrela. Lau bat horrela, bai. Eta badoia usaintxu hartzen, espezia, mobitu apur bat, bai. Pena zuei ezin transmititu uzai goixo hau. Pena hori bai. Usaina edarra eta kolore politxa, orduan onbotako txau piparra ere bai. Piparra ere bai. Kolore txua eta
zaporia ere, bai? Bai, honek zapore Ederto. faltik ez du. Honek ez. Horrela. Eta gero Da honela, hegalaburrakin zeingo bai. duzu, bertan egingo duzu, o nola egingo dugu hegalaburra? Hegalaburra bertonengo Bertan. usutan, hori da. Orduan engotena da Ezingo ditu hegalaburra... barazkila kanpoatea o hemen daben Ez, hortxe, bitartean? hortxe. Itxion, sua gitxitxu apur baton, Gutxitu. ardau apur bat botakotzaton. Hori da. Gero pizka gehiago, baina apur bat. Ardo txurila, Hori da, mondezela hori aromatxua, orduan engot, o bere kasuan bizkaiko txagolina. hori Ezta? da, hori da. Orduan hemenengo, bau, hegalaburra, engo dugu, Bai, zati bat, bai, Zati bat. hori eh? da. Xafla ederra ekarri duzu, Horrela, gutxi gora bera engotena da, honela. Holaxen, bai. Holantxik. Honela. Engot gaztu apurtxu bat, Bai. eskua garbitxu. Hori da. Hau, zimarroia egalaburra ederra, ekarri duzu, Bai. zatila, bai. Bai, onsas honetan egaluserik ez da bil. Ez da bil, Orduan, ba, honeaz ere bai oso gozua urteten dago, ez? Oso Hau da, gozua. saltzan etxekeran, honek Bai. ondo dago, ganera iziati okela fuertia, espeziak da honekin ondo hartzen dago. Orduan hauengo dugu. Hola Holaxen, nutxi, gainean, hortxe, ganian, Gain-gainean, holaxen, eta estali, estali. bai, Holaxen. estali, gero Hau segitu egingo da. zuritzen danian engotzau Buelta buelta, eman. beste aldetik pizka gehiagoen, da, bueno, gero botakotzau tomate apur bat, Bai, ardau apur bat, bai. Hau da, egalaburra egiteko Bai. beste era bat. hori da. Espezie pila batekin, Bai. baino usaia, Orain, zepena zuei ezin transmititua, ezta? hartu apur bat, zabaldu hori, Zabaldu, da bai. botakotzat, Piperra utza beltza. haulan, beste erara, Hori da, gai. apurtxu bat, Bai. Ja, horrela. Berriz tapatu? Bai, tapatu, Berriz tapatu. Indartu Egin ingo dizela. da pixkat indarrian? bai, indartu Ah. apur bat, punto pare bat, listo? Punto pare. Bai, Oso ondo. Buelta emango diogu bai, igual. bai, Nintzen honekin. horrela. Zua, Hola, xen buelta. oso ondo. Eta berriz tapatu behar da baita ere? Buelta osoia. Osua? Ikusi ere, buelta Eman egin dio. duzu. Bai, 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 Oso tita, azkar, buelta. Hori da. Habilidadia, habilidadia. Bai, bai. Habilidadia badeo. Oso ondo. Guk, ze atuna eta egaluxetan manejatzen, bai, hortan bai. Bai. Vale, nik honon botateoten artean Bai. tomate eta ardaua, martorria hartu, holako mordotxo bat eta zatiak egin. Perejila- Zati handiak. Perejila bezala, baina zati Vale. handitxoak. Oso ondo. Hemen horrela. Beharki. Hau, mozten hori da. Hau mozten duten bitartean zuzenketa bat egin berdeu. Goitikan etorri zau zuzendarizatikan esan ez, olitekoa ez menda gaztelua. Menda jauregi erreala. Hori da, gauzak ikasten. Bai. Hori da. Oso Hori, ondo. Bai. Goitikan etorri zau zuzenian, esan ez. Hau orduan Gaztelu ez ondo omen da. nahaztu. Zuk zeusten zinun, gaztelua zala, ala... Usten eban gaztelua zala, bai. Ba ez omen da. Hola, nahiko? Bai, hori itxaron pizka Bai, bat, bai. bai. Itxaron pizka bat. Orduan, oliteko gaztelua ez, jauregi erreala, garbi Jauregi gelditu da, erreala. ezta? Erregeren bat bizi izan bertan, bai. Bai. Enaz gogoratzen zeixen zuen. Hon ikusiko dugu, ia eginda badao barrutik, Bai. apur bat ireki, hemen laminak apur bat ikusi. Bai. Justo zu ondinok apur bat gorritxu da, orduan Bai. behar dago apur bat, Bai. barriro mongo diogu buelta. Vale. Mongo diotzat, Baina zu buelta. apur bat, Bestela bai. nahi, ze hori, gustatzen zat erdiraino, pixka gordin puntu hori ere Ba, bai, apurtxu bat, Hori da, bai, baina... Bai, pixkat bai. Saltzan danian apur bat jugoso gelditzen da. Hori da. Hori plantxan danian da arriskutsua, Hori baina bai. hau nahiko Bestela hola, ondo itxura geratzen batean da. guan ikusita ematen du egalaburra jarri deula, ba, tomate eta piperrakin da hola, ez? Sensazio horixek ematen du. Baina hemen bertan egongo bari mazinazteke konturatuko zazte espeziak duen indarra eta ze zabore desberdin ematen dion. Bai. Itxura igual da, ba, etxien egiten dugun bezala, baina noiz baita animatzen espezie hauek erabili, ezke usai hau transmititzia izango litzake, kristona, Hori da, baina ezin bai. dugu. Orduan, ba hori, erabili. Izenak, ba esan dakoak, martorria, iltzea, kuminoa eta kardamomo, Bat ero beste sartu ezkeo, toke berezi bat.
Hau laster egongo da, listo. Bai, hori bai, listo. Honen gotza hona da, Hau kanpoan bota behar duzu? martorria berton barruan Bertan, bota, barruan, bai. hola? Tola xen, freskoan kanpoa. Freskoan, bai. Erki. Orduanengo Azken tapatu hola, estalia, estalia hori da. itzali zua, Itzali. eta dago prest. Hau preste. Venga, hemen gainean jarri zazu. Hori da, bai. Vale. Orduanengo, hemen. Bai. Erdi zen ipini, Bai. hori da, portu barik, oso ondo dator. Portu barik. Ahí está, Bizkaitarrak izaten duen erdi bezala. zen, tak. Hau, alde batera Hortxe utzi. Hemen Eta izan ezko orduan pixka hor, naztu hori honekin. da, bai. Naztu, eta ganetik ipini, saltza hau ipini ganetik, Hori da, da, hon bezala, gero atuna ikusi dezela, hori da. Egala burra ikusi Hegala dezela, Gazi marroia. hori da, kolorea, erinotza. Zola ematen du perrejila eta dara, eta ez da martorria. Martorria oso. Eta holek egiten daukitzen zuen martorria eta hola, nola da? Bai, Bai, gaur egunean guk hortuan ere bai, daukagu, Bai, bai. Jatetxe onduan daukagu hortua. Bai, ni martorria... Ni... Eska kaleumia izango naiz, baina... Ez dut kontrolatzen. Oso ondo. Hori da, pixkat Orduan, hemen apaintzeko. Hori da, apaintzeko, apur bat. Hori da, ostro bat beste. Kolore berde Hola, bizia. Hori da, en plan salvaje esaten da Hori bezala, da. hola xen, hola, venga. Oso ondo. Hola. Hola ikusteko moduan, Bai. eta hau gaurko bigarrengo platera. Baina dastatu baino lehen, ardu ere borratu behar dugu gaurko honetan. Ardo Bai. txurila, naparra. Bai. Olite gora bera, bauan, ardua bertakua. Da, San Martin de Unseko ardoa da, Bai. oso bodega amajua, hemen maksimoa bete, da izena behonetako gerinda, honek Bai. ardoa, baina da bodega izena maksimoa bete. Baina, Da Chardonnay ardoa. Chardonnay. matza. Bertakoak ezautzen dituzu? Bai. Bai. Beira. Ba, gorantziak emendikan baita. Gorantzia. Listo. Da izan ezko, zeuk zabaldu, bai. Eso. Hori da. Karri. Hori da. Guk hemen daneko ardua porratzen ditugu, bai. Beste aukera bada, beste bodega desberdinak ezautzeko, hau txurila da kasu hontan. Bai. Eta naiz eta bizkaitar batekin egon, Gipuzkoan egon, Naparrako ardo txuri erango dugu. Hori da. Danok bildu inda, ezta? Piniko dizu eta apur bat. Beste pizka bat ona. Zuretzat, Oso ondo. usaitu, girotu eta barrura zure izenean. Fruitu, sabore, oso ardo txuri fina dau. Eta orain, dastatu baino lehen, gure xefaren azken ukituak esango dizkizuet. Tipula eta piper berdea juliana eran zatitu, espeziak gehitu, ardo txuria eta tomate saltza bota, eta azkena matorra osto freskoa ipini. Prest, dastatzeko. Esketurreatu. Usaia, niretzat benetan berezia. Espezi nasketa honekin. Bueno, ea, nola dauden. Usaia, primerakoa. Ez usaia bakarrikan, zaporea ere benetan berezia eta goxoa. Eta gaurko gatikan, agurtu baino lehen, gogorazi guztiei interneten gaudela, beste aukera badela baitare, ikusteko guri, nahieran txorienen programan. Zuek nahi zuenean, klikatu eta gu bertan berriz esplikatzeko prest. Eta gaurko eguna amaitzeko, gogoratu biharko programan zein datorren. Zein dator, Javi? Sonam. Nor da zonam, bihar jakingo duzue. Bihar arte, aio.